Iluzera! Milaski! Esan! Askotan, eskerrik asko, mila esker. Ez da erraza izaten batzutan, edo niriko zaren zait, ez esatea. Gure ofizioagatik ere eskaintza asko iristen dira, teatriko zarrete eta ingo duzu hau eta beste, eta niri kosta ez esatea. Bai, normala da. Eta azkenean, erabaki hartu eta egin dut ikastaro bat. Ez esaten ikasteko. Eta ikasi dut, astebeteko ikastaroa, 10.000 euro. Kobratzen izute ikastaro hasi aurretik. Ez dakizu, ez esaten da, bueno, egingo dut, eta orain badakit esaten, Datozela gure lehiakideak. Lehenago jakin izan banu. 10.000 euro lehiak. Mikel Adif, Javier Naya, Gorostik Irune. Inbertsioat, garestia, baina ja badakit. Eskatu zerbait. Aritz, eskatu zerbait. Zerbait. Bai. Zerbait. Hori da? Bai. Txalo oro bat. Ondo, bizkor eta zirkolari etorri garata. Mikel, zuk laguntzari behar duzu zerbaitetan? Ez. Begira, berak ere egin du ikastaroa, be kind. Bederatzi saio urean, 3.625 euro irabazita. Oso ondo. Ikastarorako ez du ematen, beste zerbaiterako bai, eta ari gara lanak, esango nuke, estadistika onena zuena izango dela, 8 saiotik 100% alegia, finalero sailkatu zarete. Gaur beste bat? Aber bat, saietuko gara. Zarete gainontzeko lehiakideen amez gaizo, hori badakizu ez da? Bai, ja gaizki biratzen digute. Bai, ez da, pertsona gara. Hori galdetu horren, gonbidatu gelan eta gero tensiorik nabari da, alegia... Ez, jatorra. Txirula purbezo eta dana lagun, gero. Jatorra, empatikoak eta beste. Bueno, segi hor da, mikote, animo. Asko. Javi, nahi esan moduz? Ongi. Bueno, Bilbotik datoz, gure psikologia ikasleak. Gogotxue, sokatirean aurre egiteko, seguro? Bai, ja estadistika apurtzera gatoz. Eta finales bat egin, estadistika apurtzera. Bueno, esango dugu unibertsitateko lagunak zaretela. Aurretik ezaguten zinen? Ez, berez. Lagun asko komunean, eta baganikien norzen bestea, baina... Aurrez aurrean unibertsitatean. Baina hor, psikologiak batu zaituzte. Ondo. Ez duzu erabili trikimailu psikologikorik? Horrela, Mikel eta Aritz pixka bat urduritzeko, edo... Zaiatu gara, baina... Gogorra dira, Gogorra dira. Javi, mendizali ez zara? Bai. Eta noiz joaten zara, asteburuetan eta plana izaten da, mendira joatea? Bai, zehatzen naiz asteburuan behin, bi asteburuan behin joatea, baina, bueno, azterketak dodenean, zail. Bueno, bestela ez da, gero despejatzeko apurbet. Bai, hoi da. Naia kirolari? Kirolari, oia. Saskibaloi. Jokalaria? Saskibaloia, dantza ere guztoko. Dantza? Baina orain, denbora librea. Naia? Dantzaz estilotan? Urbanoa. Ze ona. Eta orain ja ikasi bakarrik. Ikasi eta tarteka miluzerako tartetxu hartu. Asko eskertzen dugu, hau pasu dek, ongietorri. Eskerrik asko. Ongietorrizok ere, Gorostita Irune, Gabon. Gabon. Moduz? Ondo. Gogotxu? Gogotxu. Nondi gatoz? Lekitxotik. Nidimetik. Kastagona bertan, noski? Eta zerk batzen gaituen historia... Guri batzen gaituz nire semien eta beren lagunen entrenatzailea da, botxeako entrenatzailea. Eta zer da botxea, Irune, konta iguzu? Botxea, kirol egokitu bet da. Bai, paralimpiadetan eta ikusten da, baina ez da oso ezagune. Orduen, bueno, apurbeta salduteko, benetan, topetan, interneten bilatuten mozue. Hori erraza. Baina, petanka antzekoa da, ez jaku guztetan asko hori esatea, baina, eta jokalari dibez. Baina, ulertzeko gurpildun aurkien horretan da, eta horretan da hori garun paraliziedek horien pertsonak, edo desgaitasun fiziko nabari betek horienak. Eta Gorosti bertan aritzen da, zure semea? Bai. Bezala? Gorosti aurretik ezagutzen genuen, miluzen onzien. Ondala 15 urte. Ondala 15 urte. Gazte nitzanian. Bai, gazte ginenien, da no? Ule zuririk ez neukanian. Orain ere gazte, Gorosti. Gorosti eta beste dirutxu eta bile etorri zineten be, bai. Etorri ginen, da errepartidu genduan, da gaur be, horrintxetara gatoz. Ez badou gauzaskorik irabazten, nahi dugu topa batan bat, gu patrozinako gaitxuena. Helburu horrekin miluzera, Ongi etorri, neskak, sorteon. Bazakuan, zehoztetarako balio izango du honek be. Adi danok, 5.695 euro. Ondo inguratuta, lehiakide honak, baita publikoa ere, Laudiotik gaur, opa gazteok. Laudio ikastolatik. Oso ondo. Az gaitezen, lanien arrasto zarrasto. Gure lehenengo proba. Lehenengo taula. Mikel Aritz, zebek estorniatzeko.
oso subjektiboa izan daiteke. Iritzia? Adibidez. Aburua. Berdina da, bai? Maitasuna. Proba honetan askotan egin dugu. Imintxioka. Asmakizuna. Zerbait? Igarkizunak. Erritmoak eta harmoniak eta erritmoak. Abestu? Musika. Gorosti Irune? Poemak. Ondo! Gorosti eta Irune! Bikain! Azera! Ondo! Javi Naia, zebek erantzuten hasi, bigarren panelak dakarren lehenengo arrastoa, ez hurbildu bere gana, bada espada. Bai? Eskorbuto. Taldea edo? Kikua. Txakurra. Txakurra. Euskal Herrian behintzat ez duzu, egunero ikusiko. Artza. Kokodrilua. Lehoia. Film asko egin dira berari buruz. Tigrea. Gorila. Urakana? Bai? Bai! Oso ondo! Tornadoa, urakana. Gaur hogei puntu. Oso ondo? Beste ikusi ez baduzue, Sharknado pelikula. Da, tornado bat marrazoz betea dagoena. Orduan, mehatxua da, bikoitza, tornadoa bera, eta marrazoek ozka egite dute. Bikaina, benetan. Beste ez ezer? Ez, horrekin nahikoa. Hirugarren panelak, Gorosti Irune hau dakar, zebok erantzuten hasi. Zure moduan begiak dauzka. Katua. Adibidez. Artasiak? Mikel. Pareta. Pareta, Zuk bi oin, berak 10. Amar. Gorosti Irune? Egun zangoa. Txipiroia? Txipiroia... A ber, Naia? Maia. Oskola du, baina ez da dordoka. Zer? Karakola. Karramarroa. Karramarroa? Ez? Karramarro ermitainoa. Ez? Konkretuki, eta? Hori bai! Amonak janda alde egin zuen. Oso arrasto ona. Errebotean goze dira beste batzuk, Erne? Zer? Paso. Gamba. Izan ere? Amonak gamba janda. Gamba janda, punta! Probeita 10 puntu! Nik ere da nintzen. Zondo, gamatxo batzuk janda. Indizio egiteko prest? Bai. Javi eta Naia bezaldean zuek. Ja, Bilbora, puntutxo batzuk bidaltza ditugun. Demora. Txaron, Orain bai. Nekazaria. Bueno, zertan ari da? Altzorra. Ez. Mehatxaria. Ez. Lorea azten. Ze egin du? Lorea plantatu. Landatu, ondo. Bai. Hotza. Txokolatea. Ez. Kafea. Ez. Salda. Bai. Salda hori bai. Salda. Ilea. Lapaindegia. Dotore. Nortzuk. Elegante. Famatuak. Nortzuk. Printzesak. Mr. eta Mrs. Smith. Ez. Printzesak. Rapunzel. Filma. Printzesa eta printzea. Aktoreak. Antxon eta Iuski. Ikalek ondo egin du, Zer da hori? Ile luzea eta... Barbie eta Ken. Barbie eta Ken. Hasi da Mikel, panpinak eta jolas hori Barbie eta Ken ziren.
Baina egia da... Itxura askorik ez daukagula. Gu gara, eta guk bai. Ikasitan jo, Euskal Herriko barbietaken, zanantzarik gabe. Bi, berrogoina! Beste, zer esan aurretik. Javierrek imintzio ikusita esan dugu. Antxoreta, jaski, zanantzarik gabe. Zerrik asko, Oain, imintzio aztuek, Gorosita Irune bestaldean. Bigarren erronda, denbora. Pintxatu ondo, eta hasi. Dutxata desodoranti botaten. Kolonia. Bai. Zehazki. Dutxata gero desodorantia bota. Edo lurrina, perfumia. Bai. Amuma bat, pertsona zar bat. Eta? Bastoia. Juergan zaoze. Eraten. Moskortuta. Ia. Baskari, afari... Whisky iraten. Ez da whisky bat ez. Edalontzilla. Zertan ari dira? Zer da hori? Eraten. Ez? Hori zer da? Jaten. Eta? Janda eran. Bale, zer da hori? Baskari baten zaoze. Ez? Afari baten. Zer da? Zeo zer celebraten. Bai, zer zaten esan, tamainu edo? Jaten, tortilla bat, pintxo bat. Bai? Gambak. Potea. Ai, pintxo pote! Hartu lekue. Erakusi txikia dela. Jamba, Arritu da, Javier, arritu da horrela. Gero, ja, pintxopotea amaiera, ez zarte. Pintxopotea. Fuerte, ondo. Bi, ondo, berroina puntu. Eta Gorostik, 5 segundo gehiago behar, Bueno, denbora barruan. Beti atezuan. Imintzioak egiteko prest? Bai. Hartu lekua ba, Mikel eta Aritz bestaldean. 3. erronda. Eta beste 3 kontzeptu. Denbora. Txan? Etxatu, Eta... hasi orain bai. Lesionatuta, gerrikomina, ciática, Ziatika. artritis, osteoporosis, lumbalgia. Lumbalgia, hori bai. Zuapistu, lapikua, zartakina... Zartakia, oso ondo. 3. Bai? Gizon probak. Txingak. Bai. Txingak kirolak. Bai, txinga la zerrera. Ondo. Bueno, erdibana egindako izan da. Egin ditu Irunek txingak, eta Gorostik gero lasterketa bat. Bitatik, ondo? Ba, danak hau pasuek, 60 puntu. Dale. Eroglifiko batzuk gukate joka. Mikel Aritz, zer, ondo? Komentatzen, jokaldia komentatzen? Bai. Lumbalgiatik ondo? Bai, ondo. Hau pasuek, lehenengo eroglifikoa denpora. Errekara goaz. Arratea... Arrantzara. Oso ondo. Arrantzara! Guria animalia hibridoekin jarraitzen dugu, eta arrata antzara atuta arrantzara goaz errekara, oso ondo. Mikel Aritz, ondo? Bai. Ia bigarrena, denpora. Zein da tresna honen? Erabilera. Oso ondo. Zati ezberdinak, era bil, eta gero era barriro, era bilera. Guztia, oso ondo, Mikel Aritz. Eroglifiko hau askatzea, Microsoft asmatzea baino zailagoa. Eta egin duzu, 1 puntu, bikote. Oso ondo. Ikusgarria. Javitan aia eroglifikoak. Bueno, zuen lagunak. Bai, Lagunak, ez da? Bai. Nuke esango. Gaur bai, lehenengoa denpora. Hegazkinetik ikusi dut. Takolala. Ia. Takolak. Ia. No sé qué lando. Takolon, zer? Eragiketa? Takoland. Ze mata? Venga, takolon? Bitakola, takolibia. Eragiketa egin? Takolkena. Takolon, bia. Eta kendute, eta hori kendute Kolombian. Claro, vale. Bai, orain bai. Zentzu hauka, bai. Kolombia, bai.
Hau bai, bikote. Bai, segundu bat behar, Venga, Eutxi, ondo. animo. Bigarna denpora. Ez dakizkit desberdintzen, bai, zertzutiek, bekuek zer da? Bai? Rastroak. Euskeraz? Nastarnia, Beku zer da? eskeletoa. Ez, nahi esan zu, euskeraz, arrastoak. Narrastiak. Bueno, Bai, sartu da. bai ez da? Sartu da. Na arrastoak o igaitxik aldatu narrastiak. Osondo. Zeu zait kontraste hori, Lehenbiziko ez dute asmatu. Baina bigarrena bai! Berroita mundu! Ondo. Zeman emozio mi luzen, Gorostite, irune, txaluzoteko prest, gure laudioko lagunek, orduan. Guke zertan bidu. Bai, irabaztera. Atera bergara, hau paneskak, lehenengue. Denpora. Egun guztian egongo dira. Zeta, zerbeza. Zerbezako zer behar du. Azoka, dura. Ia, zerbezako zer behar dugu. Bai. Aparra. Bai, irakurri? Zaparra. Zerra. Euri, egun guztian egon dira zaparra? Zaparradan. Zaparradatzan. Ez. Zaparra. Aparra behar dugu, aparra daukagu markatuta. Zaparra eta dak, Durangoko azokak, pluralean, dak. Bueno. Ilaski lagundu nahian, zerbezaren zer da? Azoka! Durango! Bigarren, eroglifikoa denpora. Nork irabazi du? Zer da goikue? Goikoa. Marakak. Bale. Erdi banatuta. Silabaka, zer behar dugu? Bider. Mara. Mara? Baderantzuna ezati. Beku zer da? Koko bat. Aurretik? Lore. Zer lora? Kotoia da. Maraka, silabaka, karik ez, mara. Eta begien kotoia daukagu. Ko, kenduta. Maratoia. Bigarna ez dute asmatu. Baina lehenbiziko bai, berroita mundu! Zazpikitxo bat orain, eneko irastortza Bilbotarrak bidali digu, edo Bilboko farmazia batera gerturatu da behintzat eneko, eta gerturatu bezala esan dugu, enaiz hartu gaur jendeke itxo egongo teden edo. Ze kartelak, dio, farmazia eta parafarmazia oso betezko zerbitzua. Zer da, oso beteta dago edo gazelerazio servizio integral. Alegia, integraletik oso betezkora pasadira hor. Ez da zuzen zuzena. Ez da zuzen zuzena, baina... Ondo. Ez da zuzen zuzena. Baina eskerrik asko bihatzea. Anizo, Ondo. Txaron, oso betezko publiko da. Bai, Laudi ikastolako lagunak, oso fin, eta proiektu berezi dute eskuartean. Okeres banaiz Jimena da zuen bozera male. Kaixo, Jimena? Kaixo. Konta iguzu, ze kamiseta batzuk ere jantzita etorri zarete, Bueno, gu Laudi ikastolako ikasleak gara, batzi bateko ikasleak dugu proiektua buruan, eta elkartasun bidai bat antolatzen ari gara, Saharar kanpainetara, Bukra herrira zehazki, eta pues, gure Instagramen robatu Bukra izena duena, edo gure emaila hortean eskiagita duguna, pues, kamisetak edo poltsak, eta alakoak sortu ditugu eta hoiek saltzen ari gara, eta bebai pues, elikagai bilketak eta gauzatu. Eskerrik asko. Hau pasue! Parlako proiektu zoragarriekin. Bat niretzat eskuartera badako zoie? Bai. Sobran? Bale. Ni bai, Bai, apuntatzen nahi. Bai. Nik ontxe, emango zutie. Mikel eta aritzen zaut Estebana. Bueno, azteko eskua. Ados? Lehenbizikoa. Komodoinaren bila goaz. Posible alda. Nor da? Hau irakurri beharko da, Immaculate Conception, ezta? Margolanaren egilea. Peter Paul Rubens, Rembrandt, Anton van Dyck edo Michelangelo. Anton van Dyck. Peter Paul Rubens. Ondo? A letra. Aurrera, Mikel Aritz, zein da argazkiko hiria? Riga, Tallinn, Ljubljana edo Helsinki. Ederra,
Tallin. Zer? Tallin. Oso ondo. N, eskatzeko aukera. Hain onak ere ezkara. Ona, nola du izena Marte Lasarteren abesti honek? Basamortua, inguratua, elementua, begi itxua. Begi itxua. Elementua. Elementua. Basamortua. Oso ondo. Pello Armendariz eta kompainia. I. Ze arratoi mota da hau. Mus musculus, ratus norvegicus, ratus, edo peromiscus maniculatus. Mus musculus. Ratus norvegicus. Ratus. Bai. Apixa maitagarria zen hori, argazikoa. Bai, mesedez. Ez? Mesedez. Bueno, Mikel Aritz. Tan, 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 tan. Can't touch this. Tan, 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 tan. Can't touch this. Ze urtetan kalera duzuen MC Hammerren You Can't Touch This. Kanta. 1980. Oh, yeah! Bai. Gure ikasketa biraiko kantie. Ba, benetan? Ba, pentsa, bai. Kamisetak eta zuen garaian ere, ez. Askatzeko aukera, Mikel Aritz, azalpenak dio Raimundo el Canastero taldearen homenaje. Kantatik ateratako hitzak dira. Posible alda, aurrera ba? Zein da argaziko herria? Fruiz, Otxandizo, Zeanuri edo Orozko? Orozko. Oso ondo. Batzuk? Horrendik ere, asmatu ezin da? Horrela ba? Zeta daukat. Apa, Mikel? Zer dauka? Etorkizuna. Etorkizuna. Zeta daukat. Etorkizuna eskuan. Eta askatu? Komodina eskuan nahi baduzu, Bai. Bai. Bidali nahi dudan mezua, infernutik ikusten da zerua. Mikel Gaztea da, eta dauka komodina eskuan. Zuzen, oso ondo! Lehenbiziko irabazita! Ba, bigarren eskua Javier nahi aprobetxatu. Puntuak bildu eta aldala, komodina eskuratu. Gazte belaunaldien zeregina. Honela dina, entzun! Kantaren izena behar dugu, Sarasa Zaiaren kantua da. Li, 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 bi, li, li. Lili bi. Errebotea? Li. Beste errebote bat. Lili. Bai. Javi, naia? Ze marrazo mota da. Marrazo balea, iratxo marrazoa, marrazo boreala, zebra marrazoa. Iratxo marrazoa. Oso ondo. B. Ze hilabetetan da pizzaren nazioarteko eguna? Urtarrila, otsaila, martxoa, apirila. Martxoa. Otsaila. Ondo. Dakizuen moduan egunero da pizzaren eguna, Euskararekin ez alaxe. Entzun? Nola jarraitzen du Berritxarraken iraultza txikien asanblada kantak? Onenak izan gaitezen, ezberdinak izan gaitezen, hobeak izan gaitezen, talde bat izan gaitezen. Hobeak izan gaitezen. Errotea? Onenak izan gaitezen. Beste errote bat? Talde bat. Erre.
Javi, naia ze zagardotegi da? Etxezturi, Euskitza, Otxuenea, Larrarte. Eguzkitza. Errobatea. Otzuenea. Ondo. A. Jarraitu egingo dugu. Nor da argazkiko aktorea? Bruce Willis, Tom Hanks, Jason Statham, Jim Carrey. Bruce Willis. Te? Aroa Arrizubietak Arabako bertsolari txapeldunak, txapeldunaren agurrean esana, gorde dugu. Beste bat? Nola esaten da berdin izan bergaran? Parra jo, barra izan, larra jo, barra igo. Parra izan. Parra jo. Ondo. Askatzeko aukera, Gorosti, Irune. Bai edo... Borrokatzea... Borrokatzea... Bihar... Gaur, baino hobeto bizi gaitezen. Borrokatzea bihar gaur baino hobeto bizi daitezen. Baina, Ondo? Ondo askatu du. Eta bigarren bat ere, irabazteko aukera dago, noski. Hirugarren eskuan, zuena da hau. Bista paregabea. Ze ondo? Bai, alako daugok. Zeiri ez dago, Texasko estatuan, Duarte, Plano, Austin edo Laredo. Plano. Duarte. Oso ondo. Duarte, oso ondo? Letra. Balian izan zara, denboraren aurka dantzan. Zenbat dira, zenbat kide alegia egun, jasan taldean, 3, 4, 5 edo 6. Zenbat kide? 4. Zati horretan bereizi dituzu laua. Garri fina, Irune. Nola du izena Nigeriako jaki honek. Eba, efo horriro, zuia edo ekuru. Nola ote da? Zuia. Zuia. Hori da zure aitaren... Efo horriro. Ekuru. Eba? Bai, plastiko eukiago zer. Bueno, gero kenduta gan, noski. Ja, bai, zekarri plastiko un argazkirik. Hori da, bi eba eramateko. Hori ba. Gorosti, Irune. Zein da argaziko hegaztia? Kurriloa, zikoina, koartza auskara edo koartza zuria? Koartza zuria? Koartza euskara. Oso ondo. Baita zuri-zuria ere, eta? Ez. De batzuk? Hori, euskara. Bista paregabea. Nor ari da, kantuan? Me Too kanta. Ariana Grande, Meghan Trainor, Britney Spears edo Jessie J. Britney Spears. Jessie G. Jessie J. Meghan Trainor. Oso ondo. Ondo. Batzuk. Eskatzeko aukera ere bai. Aizu zan behar? Bista paregabea. Atxotitza da. Hor daukaguna. Eta aurrera ingo dugu noski. Nola du izena Araski Saskibeloi taldeko entrenatzaileak? Madelen Urieta, Sara Alonso, Lucia Lakarra edo Santos Indurain. Sara Alonso. Madelen Urieta. Ondo. Hene? Atxotitza. Itxura, Mikel. Aritz. Ez. Aurrera ba.
Algoitzian jekin nahi zuerte honian, hanke bat topatu dut. Nire katezkian, ez dakitzen bertakun, bakea da gerra. Baina nik badazpada, egin dut puzkerra. Nola du izena abestiak eta entzun aukera guztia mesedez. Purrut, purrut, furra, furra, geure gustukoa edo pakea ala gerra. Furra, furra. Noski? Gorosti urduri, Urduri. Eta? Atxotitza? Ez? Horrenik ez? Segi lanean ba? Gorago garen. Zenbat metro ditu zailako begiratoki honek? 2, 4, 6 edo 8. 6 metro. Begira, begira. Zer? 8. 6. Argi da, argi. Teletra. Bista paregabea. Atxotitza da. Eta askatu ezin da oraindik ere? 9. errondara salto, Erne. Nola du izena EH Sukarra taldearen disko honek? Garrasia, taupadak, uinak, eromena. Sukarra? Eromena. Garrasia? Taupadak. Opa! Zinbestean, Azken galdera didanok. azken errondara. Ze hilabetetan ospatzen da Deban Euskal Jaia? Ekainean, uztailean, abuztuan edo irailean? Ai, iraia. Iraia, bai. Tensio. Badakizu bekoa? Gorosti Irune, askatu. Ez dago ez daukerarik. Ai. A ber, Bai? Txiki, Zer? Tximinoa... tximinoa, airean, Ez, haren, Ba... iturri... Ez inontzat eman, egia esan, saiatu gara baina. Tximinoa, arbolan gorago, haren ipurdia, ageriako, atxotitza. Bi komodin manatu ditugu, eta bat Mikel eta Aritzek eskuratu dute markagailuetara goaz. Komodina eta 560 puntu, 220, Jabik eta Maiak, beste komodina Gorosti eta Irunerentzat eta 100 puntu. Zein da zuzena, Mikel eta Aritz, zeuek erantzuten hasi, adidanok. Lehenengo errondan, Afrikan daude. Kilimanjaro, Nilo, Tanganika, Tunisia, Txopikalki, Nes, Upsnur, Kinshasa, Lurmutur, Iria, Kioga, Zambezi. Kilimanjaro. Tanzanian. Nilo. Nilo. Osondo. Gorosti Irune, Lurmutur iria. Ego Afrikan. Mikel Aritz, Tanganika. Lakua, ezaguna. Tunisia. Kinshasa. Ui. Zein? Kinshasa. Kongoko Republika Demokratikoko hiriburua. Gorosti eta Irune, Tunisia. Perraldean. Zambezi. Afrikako laugarren ibairik azken garrantzitsuena. erantzun zuzena geratzen da. Upsnur. Mongoliako lakua da. Gorosti eta Irune, azken erantzun zuzena komodina daukazu, Kioga. Erabili gabe, Eta asmatu! Eta puntu! Hau zart! Bigarren errondara goaz. Javier Naia, ABBA taldearen abestiak dira. Dancing Queen, Bulebu, Gimme, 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 Buayas, Buayas, Mamma Mia, Like a Prayer, Take a Chance on Me, Time After Time, Waterloo, Money, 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 Chiquitita. Dancing Queen. Zauna oso. Money, money, money. Money, money, money. Money. Na, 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 na. Chiquitita. Chiquitita, la, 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 la. Mamma Mia. Mamma. Waterloo,
Waterloo. Gimme, gimme, gimme. Javi Naia, bi zuzen. Like a player. Oh! Madonna! Take a chance on me. Take a chance on me. Komodina. Komodina? Komodina dio. Endo gara izan puntu. Osondo! Waterloo abestu digu, Gorostik. Adi, zebek erantzuten hasi. Waterloo deituriko tokiak daude bertan. Alabaman, Kalifornian, New Yorken, Irun, Londres, Estocolm, Zelanda Berria, Zumaia, Eiorin, Belgika, Guyana. Londres? Waterloo deituriko zubia dago bertan. Estazioa? Belgikan. Bertan izan baitzen. Gudua? California. Bueno, batalla. Ondo? Osondo? Gorosti Irune? Estocolmo? Ba, ez dago, Waterloorik hemen. Mikel Aritz? Alabama. Bai, Lauderdale konderrian dago, zehazki, bertako Waterloo. Javier Naia? Guyana. Bertako udalerri batek ere ala du izena, bai. Mikel Aritz? New York. New Yorkeko herri bada. Javi Naia? Zumaia. Ez dago, Zumaian. Mikel Aritz? Zelanda Berria. Ba, planto egiteko aukera, baina azken zuzena daukagu. Emazta irundarra da eta txarto esaten maute... Eta? Beldurra asko aukanik. Nik esango dut. Bekua. Jourin. Irun. Irunen dagoa! Irunen dago! Markagailuak, Mikel Aritz zazpireunda markuntu, derreunda behi, Javier eta Naia, bosteunda berrogeta Gorosti eta Irune. Eta hiru saiotan zehar lanak fina egin da gero, Javier eta Naia, iritsi da azkena ere. Pena? Pena, bai. Bueno, pena horri aurre egiteko tresnak izango ditugu. Psikologia ikasleak izan da, dinot. Eta pena baino poza ere, bai? Naia, egindako lanarekin, gustora? Bai, oso pozik. Bai. Esperientzia polita izan da, Javier? Oso polita. Bai, oso polita. Pertsonalki ahazten ere lagundu digu? Bai, zarantze gabe. Hori ere bai, eta etorkizuneko paziente izan gaitezke akaso, beraz. Segi ikasten, fin! Segi, hau pasuek, eskerrik asko! Final erdietan minutzen, Javier eta Naia etxera bidean direla, Mikel Aritz. Sendo? Bai. Baita, iritsi berriak ere, Ondo, Gorosti da Irune? Fuerte. Fuerte torri zarete? Piskau sufritu ere egin dugu, Gorosti, zema tensio, zema konfliktasun. Nik asko. Ba, ez da bereziki gomendagarria? Ja, psikologuan ajumbiko naz. Etxera bidali dituzu, psikologoak? Beste nora bai joan behar. Ez dinot, tensio handiko personetzat eta sokatira... Bueno, lasai hartu, ados? Bueno. Eta erne aldi berean txanak errespetatu, argi erantzun eta bar, erantzuten lehenak, zuek, puntu gutxi horrekin, hartu lekua, sokatirera goaz. Denbora, zein eleberri sail fantastikotan aurkituko duzu Diagon kalea? Paso. Harry Potter, erresuma batuan bazaude, ze aldetatik hartuko dituzu biribilguneak? Paso. Ezkerretik, zein mediku azertzen ditu bihotzeko arazoak? Kardiologak. Ondo. Aitorrek, bere alabaren lagunari eskutitza bidali dio, nor da eskutitzaren hartzailea? Bere alabaren laguna. Bai. Nola egiten du haize leunak? Paso. Firifara, irinaz eta gurinaz gain, ze gehiago behar duzu bexamela kozinatzeko? Esnea. Esnea, oso ondo. Zein izan zen espaziora joan zen lehen emakumea? Teleskoba, Valentina Teleskoba. Oso ondo. Nola jarraitzen du esaerak? Zahar, hitz, zur... Esan. Hitz. Zein da Argentinako edari ezagunena?
Zerdesia. Ez... Mate. Matea, oso ondo? Zeintzu dira Pakistango banderaren koloreak? Berdea eta txuria. Ondo. 5 sagar balin baditut eta 2 usteldu bat zaizkit, zenbat sagar ditut? 5. 5. Kantoren arabera, nolako bikinia hartu zuen Eba Mirentsuk hondartzara joateko? Marraduna. Marraduna. Zenbat ari dituzte normalean arpek? 20. 57, zer motatako jaka jazen zuen gatxet inspektoreak? Gabardina! Upa! Gorosete Irunen martxa gehiago behar dugu, baina joango gara hartzen miluzeko martxa bebai. Zomaguz Gorosti itzulera, zelan zauz? Ona. Urduritasun asko, lehenenguen. Itzala. Bueno, Irune zemo duz, estrainua gurekin. Ondo, Pozik? bolito. Bai, Ondo. urduri baina ondo. Ondo, eta urduritasunak endut aurrengo programan, ze ondo ongo garan. A ver. Venga, eskerrik asko. Bederatzi saio eta bederatzi final. Ez dugu esango aspertzen hasi garen, nik, baina zer da? Ni ez. Bederatzi saiotik bederatzi final! Mikel Egeta, hitze! Eta zakua irabazteko aurreko 8 aukeretatik, 0. Egia esan hortan, bueno, ari gara, saiatu. Urbiltzen gabe. Urbiltzen? Bederatzi garrenean akaso... Aidanez. Gaur jokoan, 5.600 eta 75 euro. Horitan izateke, Ospakizunetarako ere publikoa proposa daukagu gaur. Bai. Laudio ikastolako lagunak! Vamo! Jende ona! Erto! Jende ona, etxien geugaz bestaldian zauzienak. Venga, bat egiteko momentua gurekin. Zesta punta salie, Mikel Aritz? Bai. Bueno, politxe da, ikusteko, ederra da. Bai. Dinot, hemen aritutakoa. Txapelduna, Gipuzkoakoa. 3 bikote. Bai, ez emate infantiletan edo, gero. Ez. 10 urterekin edo... Bueno, oso ondo. Esan nuen txapela jasota. Eskerrik asko! Bueno, zorionez esango dugu, eta Euskaldunak eta ibili die munduen zier aratona, hainbat frontoitan, zestara jokatzen, bai. Eta, azken aldian badaukagu etxean bebai, bueno, azestaz gozatzeko aukera. Mikel Aritz, sorte honon, lekuei buruz galdetuko dizuet. Profesionalki, zestaz jokatu da bertan. Denbora. Habanako Jaialai. Fluminense Rion, Rio Janeiro. Buenos Airesen Plaza Euskara. Tianjinen Forumen. Gernika Jaialai. Miami Jaialai. Alexandria Jaialai. Alexandria dago, ez dago betuta. Esferisterio, Partenopeo, Napolin. Barcelonan, novedades. Amy Park, Melbournen. Baionan, Modern. Egiaztatu egingo dugu. Egiakatz. Bostakatz? Sofín, Vale. Cuba jolastu da. Cuba. Fluminense. Forum. Baina pasatu dugu beste da. Trinketea. Moderna da trinketea. Ez da du. Biakatz? Buenos Airesen bai. Estaria behartakoa. Novedades bai. Novedades, ez da. Barcelona bai. Eta hau esan dugu? Esan du.
Mikel eta Aritz. Amaikakoa kokatuta, urrezko galdera. Bi zaharrenak dira. 19. mendean ireki zituzten bi, denbora. Amana. Vale, jarri. Argentinak, bai. Zemuz? Bastek da. Gernika jaialai, seguro. Eta maian mi, bai. Esteak, talde zailean hartzen zelako. Estek. Habana. Habana jaialai, bai. Bai, eta oiuen jauregia zuen Goitizen, bertako giro ikusgarriagatik. Fluminense, Brasilen, bai. Ondo, Brasilen ere bai. Buenos Airesen esan dugu, Plaza Euskara, bai. Laurak bat Euskal Etxeak eraikitako frontoia. Gernika. Jaialai, Aritzek esan du, bai, Gernika, bai. Bai? Bai. Zestaz jokatzen den Euskal frontoietan, ezagunenetakoa zalantzari gabe. Miami jaialai, bai? Miami, esaten zuten, gure entrenatzaileek eta. Novedades. Bartzelonan, bai. Eta beira, frontoi honetan hiltzen jokatzen ari zela bihotzekoak jota Eusebio Garate, puntista. Ahi da. Hortan. Baionan, modern. Ez ezkorek harri dugu? Zer Aritz? Trinketea. Zuzena da? Oso ondo. Ez da zestarakoa proposa, gutxienez 54 metroko pilotalekua behar da eta ondo. Bueno, azken momentuko aldaketen artean, Amy Park ez ezkorek harri dugu, aldaketa ona. Australiar kirolgune hau, errugbian eta futbolean jokatzen da bertan. Alexandria, jaialai, baiezkoan. Egipton ere aritu ziren bai euskal pilotariak Alexandrian aurrena eta Kairon gero. Tianjin, Txinako frontoia, Forum. Baiezkorek harri dugu, bai? Bai, Tianjineko Forum eta Shangaikoa berriz Central Auditorium. Hoietxek Txinako frontoiak. Mikel eta Aritz, 250 euro. Dortxe Napoliko. Frontoiaren zain. 250 bosteunera, zer? Egingo dugu? Jauzi txiki bat? Besta maikako bat, zeben kurrikulunerako? Baiezkoan. Esferisterio. Partenopeo. Zuzena da? Bravo! Mikel eta Aritz! Ondo, bigote! Aldaketak primeran egin da. Oso ondo. Zeiak atzekin hasi gare. Hori da, tamaikakoa ederto kokatu dugu. Sakorako bidan kokatu gara. Urrezko galderaren erantzun bikoitza, zuzena izatea behar dugu horretarako. 5.675 euro jokoan Mikel eta Aritz. Frontoiei begira gabiltz, lekuei begira gabiltz, eta bizarrenak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Sakua eskuratzeko bidean kokatu gara. 19. mendean ireki zituzten, bi. Argentinara goaz. Buenos Airesera. Plaza Euskara. Mikel Aritz, zuzena da? Mila 1982an ireki zituen ateak, Argentinako frontoiak. Hamaikakoa kokatu dugu, urrezko galderaren erantzun zuzen bat badaukagu. Hain gertu esango nuke eskarela egon inoiz. Zako eukitzen ari gara.
pisatzen du. Bai. Gero ez da gehiago. 5.675 euro. Mikel Aritz. Bederatzi saio, bederatzi final. Miluze bikainak. Zareten lerakutsiz, gauero. Amerikako beste frontoi bat, jarri diguzue. Zakua, banatuko aldugu Mikel Aritz, Habana Jaialai zuzena da. Rio de Janeiro, Mikel Aritz, punta-puntako lehiakideak, punta-puntako miluzeak, 5 euro